Haupa, Itzol naz, Mutezeko abeslari eta metal elektronikoa egiten du. Haupa, Kristof naz, Mutez taldekua, eta nik arduratzen naz gauza elektronikoetaz. Soy Ander y toco el bajo. Hola, yo soy Rubén y toco la batería en Mutez. Opa, soy Dani y toco en Mutez, la guitarra. Hola, yo soy Edu y soy uno de los guitarristas de Mutez. Mutez nu metal talde bada. Abadiño eta Arrasate arteko parteideak dauz. Eta hori, gabiz maketa bat grabatu dugu, Lorenzo Records grabatuta, eta honekin gabiz kontzertuak emoten, eta hori da Mutez. Nu metala hartzen dau metal gogorra, ikutu elektronikoak, melodiak, eta rapeuak apur bat. Guk zuzenetan aldogun egiten dugu, eta daukogun dana emoten dugu, eta jentiai gustatzen jakola, eta gu oso nekatuta bukatzen dugu. Kristofen bidez, bera hemen bizi da berak ez hauskun. Grupo txikixen dako okera polite dala. Kontzertu emotie, badala ja bastante, da posibilidade badauzela ja diskoe grabetako ero. Daneti dau, da bastante nivela. Kontzertu bat gehiago emoteko aukeri dagoelako, eta zozer sortetan bada, hobeto. Irabaztera baino gehiago, ondo pasetan, da gero urtetan bada zozer, hobeto.